Kaixo, gaurko bidean, e, internet bidez, e, bideo elkarrizketak e, modu errez batean egiteko metodo bati buruzko tutoriala egingo izuet. Horrein dela egun batzuk, horlako e, bideo bat egin barnun, eta kontua da, e, elkarrizketatu behar nitun pertsunak eziala bereziki e, familiarizatuak horlako e, tresnekin. Orduan, saiatu nintzen topatzen, zerbait, alzan bezain simple eta errexena erabiltzailearen zako. Kasualki, e, grabatzeko ere, bastante errexe izan zen, eta orduan, pues, e, idea irutuztzean ideia hona zela tutorial bat egitea. E, metodonen gauza interesgarri bat da, elkarrezketa du bakoitzaren seinalea aparte da eramala orduan hori gero. E, irudi batean montatzerak orduan asko zer da. E, orain ikusiko ez nola egiten deten kontua. Bueno, orduan, e, OBS behar dugu, bale? Lehenko e, OBS deskargatu behar da, hortarako e, OBS Studio jun behar da, bale? Eta OBS Studio daude hemen aukera ezberdi hauek, e, deskargatzen. Ordan deskargatzen da OBS. Eta gero e, plugin batzuk beharko ditu. E, bueno, alde batetik beharko da e, audio monitor e, baliuduna e, seinaleak berbideratzeko, bale, oza, sea, e, redirekzionatzeko edo, bueno, e, do, du, duplikatu eta redirekzionatzeko edo zerbait. Ez dakit oso ondo esplikatzen teknikoekin, baina bakit balio dula, hasi que, bueno, hori, e, OBS audio monitor, vale? hemen deskarratzen da. Eta irugarren tresna beharko dana, da, em, kablea, kable, kable, virtual kable edo cable eh, kable virtuala hemen dago, hemen dikan deskarratzen da, eta bueno hori, instalatzen dituzte gauzaiek, eta e, asten Aklarazio bezala, e, nik EOBS euskeraz jarriet, orduan, zuei ere gomendatzen dizuet jartzea euskeraz, vale, hortarako fitxategira zoazte, hor ezarpenetan, hemen hizkuntzan aldatu ezakezu eta jarri ezakezu euskera e, horrela erresiago egingo de tutoriala jarraitzea. vale, orduan, e, zer egin behar da? Bueno, lehenko gauza egin behar dana, da, e, estena bat sortu. oda da, estena unigia sortuta bukat, orduan, emendikasi naiz, baina orain, sortuko eta estena bat zerotik eta jongonez naiz pixkanaka azaltzen nola dihoan asuntoa, vale? Orduan, lehenengo e, estena bildu maragoaz eta berrian eman. Berrian eman, eta jarri ezak egua Tutoriala. Vale. Hemen dago utxa orain, vale? Orduan, zer egin behar da e, betetzeko. Bueno, nik egiten duten gauza bat da ehartzea Oberlai overlay bat, hau ez da derrigorra, bale, hau, nahi badzu egiten dut zuen, nahi ez niri politiagoa irutzen zait, urdan nik beti jartzen dut, hasi kele lengo oberlaia jarriko dut. Oberlaiak, e, bale, hemen dauzkat hainbat oberlai, bale, orduan jarrikoet hau adibidez, bi kamarakoa. Orduan, honek dauzka bizulo. Bizulo hauek, e, ondo datoz, hemen barruan, e, sartzeko kamera, adibidez. Orain, jarrikoet nire kamera, bale? Nire kamera sartzeko, joan behar naiz, bideoa kapturatzeko gailua jartzen duen lekura. Eta hemen, bueno, igual aldatuko dut eta jarriko dut. Vale? Eta hemen, e, jarri behar da zure kamera. Nire kamera kasu konkretu honetan logi kapture da, osea bere zau da kamera, baino e kapturetik hartuko, eh? bale? Mm, -mm, -mm. Olako zerbait, jo pixka bat txikitzen. Ah. Olako zerbait, bale? Eta orduan, orain ikusiko ez du, ez funtzia. Egin da, horrela egiten, gelditzen da, zulan sartuta. Ka oso txiki gelditu zait, orduan, hau, jo pixka egokitzen. Vale? E, hola... Holako zerbait? Ah, igual gehiagai. Igual gaiegi. Holako zerbait. Vale? Orduan. Orain jadago lehengo pertsona. Baino, ikusten duzuen ez hemen ez da soniurik sartzen. Zergatik ez da soniurik sartzen. Ba, soniua nik aparte daukadalako. Nik mikrofono bat daukat, bale? Orduan, mikrofono hartuko dut. Audio sarrearen kaptura, bale? Vale? Mikrofonoaren ikona dagoela. Eta, bueno, aldatuko dut izena, eske e, gustatzen zaitori hori. E, aldatuko dut izena, eta jarriko dut jeti. Jeti da lakon ere mikrofonoa. Eta, e, e, mikrofon eta kamera honekin batzutan gertatu zait arazo bat, agian zui gertatzen zaizue, agian ez, gertatzen ez bat zaizue, dala desinkronizatu iten dela. dela. Orduan, desinkronizatzen badin bat zaizue, egin behar dezuena da, da, e, etortzen zeate honea, bale? audio ezarpen aurrera eta hemen, em, jarri behar dezue, hemen berreunda hori eta mar. Bueno, bakoitza jarri beharko du zerbait ez Nere kasu konkretuan berreunda hori eta mar da e, probatuetelako. Osa, probatuet eta bakit berreunda hori mar e, orduan, orain ja ikusten dezuenez, sartzen da sonua. Vale. Baina hemen beste pertsona badago. Eta beste pertsona horrek, e, nola, osa, beste pertsonari nola hartuko dugu. Bueno, beste pertsona hartzeko, e, OBS Ninja, edo orain VDO Ninja, e, deituriko mm, horriera sartu behar geha. E, erakutsiko iztudean sistema egiteko, neri ez zait e, Firefoxekin. Posibilea e, beste moduren batera egin alizatea, baino baina e, neri e, Chrome-en agartu zaizkita aukera batzuk, Firefoxen ez deanak agartu orduan, e, chrome bidez ez deingoetan. Bueno, hau euskeraz jarri daiteke baita ere, vale? E, hemen emanda, hemen beian emanda, agertuko zezkigu hizkuntzak. Eta hemen euskeraz, vale? E, bastante erresago, mm, ulertz. Orduan, hemen dazkogu aukera ezberniak. Sistema honekin gehienek ez dute balioko, baina bai erabili beharko duguna da sortu gela. Sortu gela garrantzitsuena, Orduan, gelen izenean jarriko dugu adibidez. Vale? E, aukera honekin, gonbidatuek zuzendariaren bideo ikus dezakete solik. Hau da, mm -mm, ez luketa ikusiko beste gonbidatuen bideorik. Hori interesgarri izan daiteke, adibidez, eh, kolaboratzaileen saio baterako, bale? Euska, e, e, orain bat ateratzen da, hemen dikamar minutura beste bat ateratzen da, horren, ee, minutura beste bat ateratzen da, baina denak batera hitz egiterakoan ezakit zentzua haukan edo ez izan dezake, hori bakoitzak ikusi behar du. Nik ez ditut markatzen. E, ez hau, ez, ez zurrengoa. Hobetxitako e, audio kodeka nik e, hol lauzunet, eta Hemen sartu gelaren kontrol panelera. panelera. Hau dala garrantzitsua. Osea, ontarako edoatoria VD honin jara. Eta hau agertzen da. Bale, hemen dauden elementu garrantzitsuak. Hau dala esteka hau bialiberko zaila gombiatuak agertuko dira hemen. Esteka hau bialiberko zaila gombiatuak eta hemen agertuko dira gombiatuak bakoitza separatuta hemen dago botoi bat jartzen dula hasi kamera virtuala. Hasi kamera virtuala e, boteiari botoiari eman da, bidaliko dugu irudi hau, hemen ikusten dan e, irudia, irudi hau, montaje hau, bidaliko dugu e, e, beste parte hartzalei. Ta orduan ikusi halko dute, une oro m, programan zegertatzen ari dan. Orduan, hasi kamera virtuala, eta berriz, ubedeo nintzera hueltatuaz, e, link hau kopiatuko dut eta bialiko diot e, bati. Ordan behin linka bidalita, e, hemen, eman bartzaio, vale? e, itxiten gauden bitartean, honi ematen zaio, gaitu zuzendariaren mikrofonoa eta bideoa, aparkatu, gaitu zuzendariaren mikrofonoa edo bideoa, vale? eta hemen, eman bartzaio, OBS virtual kamera, lehen jarriagulako bidaltzen honea, vale? audio diturrietan, kable output jarri behar da. Audio Irteeran kable input jarri behar da. Eta horrela iaukiko genuke e, montatuta tinglaua. Horain, e, itxuin behar da, gombiatu asartzera. Ikusten da orain, e, norbait -right gehitu da, vale? super garrantzitsua hau e, isilik euki behar da hau hau e, aktibatuta baldin badago e, doble entzungo da eta hori ez dugu komeni vale? eta e, gauza garrantzitsua kopi solo link honi eman bartzaio vale? eta linka kopiatuta geldituko da orduan e, behin linka kopiatuta obezera goaz berriro eta hemen e, gehituri eman bartzaio, vale? eta gehitun, jun bar da, navigatzaliera. Navigatzalia hemen dago. horrelako e, gauzetan, izena jartzea, em, honi, orduan, kasu honetan, jarriko rosa, vale? eta hemen, kopiatuko dugu linka. E, pegatuko dugu linka, vale? E, jarriko dizkiot dimentsioak mila oso, beratzeren da hogei mila laro gehi. vale? eta kontrolatu hau dira OBS bidez orduan sartuko et ikusten ez du hemen e, tamaino hondian e, Egia da, ez dela ikusi super garbi, baino baitere egia da, nola txikituko dan, ez dala oso relevantea. Dana dela, badago metodo bat hori aldatzeko. Bale, orain jago sartuta, vale? Entzuten dezu, Rosa, entzuten dezu? Ezakit entzuten dun, zergatik ezakit entzuten dun? Azteko ez bera entzuten, nola entzun behar dut bera? Berentzuteko e, rosa vale? rosan, eta hemen, audio ezarpen aurreratuetan eman bartzaio, ez monitorizatu jartzen du, da, behar dugu monitoria eta irtera. Orain, itzein rosa mesez? Kaixo neko, zer moduz? Oso ondo, e, entzuten nazu? Oso vale. Lehen bideograbatu etenean gozat pixka gelditu zait eta ez dakit oso ondo zergatik orain uste du detela, hasi que, bueno esplikatuko ditut eta vale, ee orduan, audioa gehit orduan jetiren pausuan ee ez ete zer egin, e, jeti sartu det lehenetxia bezala vale ez ete inoiz jartzen lehenetxia bezala eta, bueno, kontua da ee, gombiatuak entzun nahuela arazori gabe. Mm, orduan, agian litekena lehenetxia jarrita e, simpliagoa izatea oraindik. E, ez daukatu zuharri. E, bueno, esplikatuko izet nola egiten dutenik. nik, porque nik egiten duten moduan funtzionatu izan du, hasi que, bueno, ba, bi moduak dituzu horrela. vale, orduan, jeti e, aukeratu eta dukita, bueno, jeti, ba, bat mikrofonoa izan behar du, e, zein dalarik ere, jete aukeratuta, iragazkietara goaz, iragazkietan audio monitorera, eta hor, kable input aukeratu, eta kable input aukeratutakoan, ja, e, entzungo du. Orduan, e, baina dena egin da egongo Bueno, eta e, orain aldatuko dut e, bideoa ikusteko pantalla batera, bale? Orduan orain e, bideoa ikusteko e, beste estena bat sortu behar dut. Orduan hemen emango jot bigarren estena. Hemen irudia. Eta bideoa ikusteko, hau jarriko eta bi kamera eta bideoa, orain bi pertsona gaudelako. Bale, orduan gero hemendikan eh, balio diate eh, jetik, balio dit nikamek eta balio rosak, orduan hartuko ditut irurak, eta bigarren garren eztenan pegatuko ditut, bale hau pizkat kristo agelitu da. Ba, bueno, em... Nikan, bueno, lehengo rosa txikitukoet garrantzitsuna hori da, rosa txikitukoet ez. Vale. Vale, orduan hau jatxiko onea hau ekarriko hau moituko eta horrela pixka bat. Bale? A ver, orduan, orain. Jarreko dut goian, bale? Errosaren hau indikan, ez ez gelitu ondo. Orduan hau, txikituko dut. Ola, kozer baitekin nik uste ondo dago, A ver, bai, hola ondo dago. Eta orduan, e, dauzkago hemen, bueno, hobeto aiteke aian pixka bat, bale? Baina, aia esan. Horrela, baina hori, e, hemen dauzkagu bi kamerak, eta hemen daukagu bideoa entzako satia e, zatia. Ordan, bideoa jartzeko, e, Hemen, a ber, e, hemen dauzkat bi ezberdinak, e, jarrikoet, Entonces hau adibidez. Zeno ne gania, bideo ne arazo bat sortuko dut, orduan interesgarria. Ah, ba, ez du sortuko, porque ya dimensiona dutaka. Hori, e, bideari, bartzaio, len bidea di egokia jarri lehen bidea ateratzitzaian erraldoia, orduan moldatu inbartzan, guain ez probablemente ya askotan erabilieterako, eta ya da e, jartuta, eukiko Vale. E, orduan, multimediarekin ere berdina, vale? E, irudia jartzen da gainetik, eta gelditzen da sartuta irudian. Baina, nik behintzat ez zuten zuk entzuten da rosa? Ez. Vale. Zergatik ez da entzuten. ez da entzuten, honen gatik. Ez da entzuten, sartu behar hemen, audio zarpen aurreatutan, monitorizazioa. Vale, monitorea... Horezko herri, batien antzadu, batien antzadu, amarra zamar, dantzan elkarakuta. entzun dezu? Ez. Vale, zergatik ez da eta hortarako zan aurreko e-aplikazioa? Bueno, m behar dugulako, e hemen, E, iragazkietan, vale? Sartu behar da audio, bideo iragazkietan eta hemen eman bar zaio audio monitorri, vale? Eta hemen sartu behar dena da kable. Ordun, orain teorian entzun beharko luke, eh? arazuri gabe. Ez zuten da? Bai. Eta horrela, modu nahiko e, eh, batean eta azkar batean, eta bereziki e, eh, eh, ez dana oso oztalia, eh, ez? Errexea zaizu erabiltzea, aplikazioa erabiltzea, sartzea elkarrizketan eta guztiri, errexea zaizu? Neri? Bai. Oso errexea. Kontatu pixka, zer egin behar izan duzu sartzeko? Ba, subidari subi diazu link, link bat, eta hor klikatu, eta ja. Bueno, gero, klikatzen duzu nean, atzatzen zaizu, eh, join room, alako zerbait. Hor klikatu, uh -huh. gero start, klikatu eta ja está. Eta hori, e, eta horrela, e, ja sortu daitezke elkarrizketak bastante modu errexean. E, gero, bago gauza bat, hemen e, hemen eman da, bale? Hemen eman da. Agartzen da, e, honekin, e, zea, bideoaren kalitatea igo edo jetxe daiteke hau ya, bakoitzaren e, konexioen arabera. Eh, gauza superinteresgarri bat daukana aplikazionek, eta gainera uste, e, Rosa horrela dagoela erabiltzen da, mugikorretik sartu, sartu zaitezkela. Ezta? da? Ez du mugikorretik zaude, Rosa? Bai, mugikorretik mugiko, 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 mugiko nago, eta gero aurikular batzuk, simple batzuk. Horregatik, eh, eh, da bastante modu onat, e, pues, ba, ordena ez daukan jendearen txako, edo, bueno, pues, e, orrelako gauzatara oituta ez dagoen jendearekin gauzak egiteko. E, esperoet interesatu izana, e, esperoet baitare e, ba, zeu zerrikas izan eta baliagarri dutu izana, eta, duzana, eta urren arte. E, e, animatzen zeaten, zuek ere ba, gauz ezberdinak egiten e, ba, elkarrezketak, e, programak, edo danalakoak e, sortzen, ba, sistema honek eneko errexea egiten hori guztia. Egia san. Hale ba, urren arte!